Ibai Ertzean jaialdia Sanduzelaira itzuliko da, ostiral eta larunbatean musika lantegiak esku hartze artistikoak eta kultur jarduerak eskaintzera, Arga ibaiko zubi baten inguruan. Gobernuak foru lege dekretuaren bidez onartu ditu sindikatuekin adostutako administrazioko langilei buruzko neurriak. Nafarroko gobernuak langile taldea aldatu du 37 plaza berri sortuz eta 20 amortizatuz. Gobernuak Nafarroko Doneiakue bidearen lanerako plan integrala egitea sustatu du. Helburua da 2021eko Doneiakueren urteari begira baliabideak optimizatzea. Datorren igandean sortzen jaia ospatuko da Iruñeko Bista Bella eta Basotxo gunetan eta larunbatean Sakanako herri eskolek euren festa ospatuko dute Alsasun. Goazen gaurko titularrak ezagutzera. Ibai Ertzean jaialdia Sanduzelaira itzuliko da. Ostiral eta larunbatean musika, lantegia eta beste kultur jarduerak Arga ibaiko zubi batean inguruan eskainiko dira. Ibai Ertzean jaialdia bere 3. edizioan jaiozen auzoan Sanduzelaien izango da berriro. Iaz etxabakoitzen ospatu ostean. Ostiralerako eta batez ere larunbaterako mota guztietako kultur jarduerak antolatu dira. Zein auzotan ospatu eta horretarako gizarte ehunean komunitate loturak sortzea helburu. Jarduera horiek guztiak doan dira eta nahi duen edonork parte hartzekoak. Ibai Ertzean Iruñako udalak Iruña Nola kolektiboarekin elkarlanean antolatutako programa bada. Bertan komunitatea sortzen duen gizarte ekintza hezitzaile gisa arakatu nahi dira musikak eskainitako aukerak. Horregatik kontzertuak eta DJ saioak daude programazioaren barruan. Baina horrez gain lantegiak, eskola eta zentro komunitarioetan eta esku hartze artistikoak eremu publikoan. Auzoan dauden askotariko tradizio batzuk ezagutzea eta musika erreferente garaikideak bilatzea, horra jaialdiaren printzipio gidariak. Goizean Maitena Muruzabal kultura eta hezkuntzako zuzendariak eta Jennifer Txokarro Los Santos Iruña Nola kolektiboko buruak jaialdiaren 3. edizioa aurkeztu dute. Aurkezpena Sanduzelaien Arga ibaiko zubi baten azpian egin dute. Patinodromoaren ondoko Ibai parkean hain zuzen ere, bertan egingo dira programatutako jarduera gehienak. Hortxe esku hartze artistiko bat egiten ari da. Orain dela 2 urte egindako horma irudiaren birmargoketa auzoko gazten parte hartzeaz. Gainera, zuzenean kolektiboak argizko esku hartzea prestatu du larunbat arratsean aurreikusitako jarduerak garatu bitartean eremua girotzeko. Jaialdiari ostiral arratsean emango zaio hasiera 8 brass band musikal lantegi batez, Sanduzelaiako Zibi Boxen. Lantegi teoriko praktiko izango da New Orleanseko kale banden tradizioaren inguruan. John Celestinok emango du lantegia Broken Brothers Bass bandeko trompeta jotzailea. Larun batean, jarduerak 12 hasiko dira auzoan barna soinu erantzi zaien bizikletetan egingo den kale jiraz. Salba doktorearen kaletik abiatuta. Bizikleta soinunadunak txirrindula aske bizikleta lantegietan egin dira. Jaialdiaren barruan Karrikagune zentro komunitarioan antolatuta. Hau da bizikletak eraldatzeko lantegia, argi, kolore eta soinuak etorkizuneko bizikletarako. Ordu batetarako Makulukenen eskutik Afrobet musikako kontzertu bat aurreikusi da eta ordu biterditan DJ Budinek bertaratuak animatu ditu Argaren alde honetako disko bildumari honenaz. Arratsaldean jarduera gehiago musika hitzaldiak eta dokumentalak. 4:00 presentes y sonoras dokumental emanaldia izango da. Kolonbiako ahoz feministak ardatz, 5:00 Aida Bueno antropologaren hitzaldia, aniztasuna eta disidentziak, elkarrizketarako gonbita Afrikako erlijio ondorengoetaktik. 6:30 Kadipsonian kadiztarren kontzertua musika itzuliko da, 8:00 Kaminoa Katanga bideoa ikusiko da eta 8:30 Katanga ekosistema, Iruñerriko soinu sistema gizarteratua eta Karibe radikal taldek joko dute. Gauean musika izango da programazioaren ardatz.
Hamaretatik aintzinera aurrerako 3 kontzertu ez, asteko Bakanoa, Kumbia talde kataluniarra jarraian. 11:30 aurrera Roberto Sánchezen eta Ines Pardoren rigi eta jaialdia buru emateko Dancehall musika Mademoiselle taldearen eskutik. Gobernuak foru lege dekretuaren bidez onartuko ditu sindikatuekin adostutako administrazioko lantegiei buruzko neurria. 2019an zerbait lanpostutan egongo diren ordainsarien osagarriak eta konpentsazio ekonomikoak jaso ditu. Nafarroko gobernuak onetsitako foru lege dekretuaren bitartez ontzat hartu ditu lehendakaritza funtzio publiko barne eta justiziako kontseilari Mari Jose Beamontek eta LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek urriaren 4an adostutako Nafarroko foru komunitateko administrazioen naiz horren erakunde autonomoen zerbitzuko langilei buruzko neurriak. Zehazkiago esan da, neurri hauek zenbait lanpostutako osagarrien igoerarekin lotuta daude. Administrari laguntzaileak, aurre hezitzaileak, zerbitzu orokorretakoak, suhiltzaile peoi laguntzaileak, zeladoreak eta zerbitzu orokorretako arduradunak. Horrekin batera, C eta D mailetako langileendako konpentsazio finkantzen duten jaiegunetan eta gauean egindako lanordu bakoitzeko. Neurriak 2019ko urtarrilaren 1eko atzera eraginez aplikatuko dira. Exekutibak onartu ondoren testua Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu da eta hurrengo egunetik aintzinera sartuko da indarrean. Halaber, Nafarroko parlamentura bidaliko da batzorde iraunkorrak baliozkotu dezan. Gogoratu behar da 2018ko urriaren 4an Beamont kontseilariak aipatutako sindikatuen ordezkariekin sinatu zuela enplegu publikoa eta lan baldintzako hobetu eta funts osagarriak banatzeko 2018ko martxoaren 9ko bigarren akordioko lehen atalean aurreikusitako aplikatzeari buruzko urtean hitzeko akordioa baita funts osagarrien banaketa ere. 2019an soldata masari 0,85ko igoera osagarria aplikatzeko eta 0,80eraino handitzeko 2018ko ekitaldiaren buruan Nafarroko aurrekontuetan superabita izanez gero. Foru lege dekretuan onarturiko neurriek 3.729.454 euroko kostua dute eta kopuru hori Nafarroko 2019ko aurrekontu orokorraren lehenbiziko kapituluan jasota dago jadanik. 2018ko urriaren 4ko akordioan zehaztutako zenbatekoa 2019koa urtarrilaz geroztik aplikaturiko ordainsarien igoera linealarekin eguneratu ondoren. Nafarroako gobernuak langile taldea aldatu du, 37 plaza berri sortuz eta 20 amortizatuz. Basozain zerbitzua eta ingurumen kudeaketa eta kalitatea indartuko dira bereziki. Nafarroko gobernuak foru dekretua adostu ditu foru erkidegoko administrazioaren eta bere entitate autonomoen langile taldeak aldatzeko. Hala, 37 lanpostu berri sortuko dira eta horretarako dagokien aurrekontua dute indarrean dagoen aurrekontuaren lehenbiziko kapituluan eta 20 plaza amortizatuko dira. Aldaketa hauen bidez, basozainen zerbitzua eta ingurumen kudeaketako kalitatea indartuko dira bereziki. Izan ere, hutsik dauden 10 lanpostu berri sortuko dira. C mailako basozain guardarako 10 lanpostu. Babes zibilian C mailako 9 koordinazio laguntzailea arduraldi partzialetik arduraldi osora pasatuko dira. Eta IGGB zerbitzuetan utzi dagoen A mailako 4 lanpostu sortuko dira. 4 foru dekretuek azken xedapen batean Mari Jose Beamonti, Nafarroko gobernuaren lehendakaritzako funtzio publikoko barneko eta justiziako kontseilariri ahalmena ematen diote, haren garapena eta egikaritzapenerako behar diren aginduak eman ditzan. Basozain guardarako lanpostu hutsak honela banatuko dira, Ahoizko mugaperako 3, mugape zentralerako 1, Tuterako 2 eta Tafallako eta Iruñako mugapeetarako, Aezkorako eta Erronkarirako bana. Plaza horiek funtzio publikoko zuzendari nagusiak ebazpenean onartutako leku aldatzen lehiaketan sartu dira. Bestalde, barne zuzendaritza orokorreko babes zibila zerbitzuan asteburutan C mailako koordinazio laguntzaileen lanetarako 9 plaza amortizatu dira denbora partzialean 42ko
lanaldi eta soldatarekin etaren ordez, funtzionario motako 9 plaza sortu dira denbora osoan. 112 SOS Navarrako larrialdiak kudeatzeko zentroa indartzeko eta lanpostu ezegonkorrak ezabatu eta enplegu duinak sortzeko helburuarekin. 3. Foru dekretuarekin mailako 4 plaza sortu dira industria, energia eta berrikuntzako zuzendaritza nagusian. I+G+B zerbitzuan, administrazio publikoko 2 teknikariren plaza, adar ekonomikoa, ingenieri industriaren plaza bat eta telekomunikazioetako ingenieriren beste bat. Igoera justifikatuta dago zerbitzuak aurrekontua 82%, deialdiak irekia 125% eta diru laguntza izendunak 100% igo dituelako. Gobernuak Nafarroako Doneiako bidearen lanerako plan integrala egitea sustatu du. 2021erako baliabideak optimizatzeko. Nafarroako gobernuak Doneiako bidearen lanerako plan integrala egitea naiz horren segimendu eta aplikaziorako neurriak sustatzen dituen akordioa onartu du. Helburua da baliabideak optimizatzea eta emaitza onenak lortzea 2021ean egingo den Doneiakoren urteari begira. Akordioan jasotakoaren arabera, Doneiako bideak balio estrategikoa du eta foru komunitate kohesionatua, osasungarria, iraunkorra eta lehiakorra izaten laguntzeko gaitasuna. Hori zaintzia, hobetzea eta sustatzea Nafarroko turismoaren 2018-2025 plan estrategikoko ekimenetariko bada. Akordioan halaber esaten da planaren lidergoa turismo arloan eskumena duen zuzendaritza nagusiari dagokiola. Era berean, departamentu arteko organo kolegiatuak sortzea sustatzen da. Gobernantzako 3 maila hartuta, zuzendaritza batzordea, zuzendaritza nagusia, batzorde exekutiboa, zerbitzuko zuzendaritzak eta talde teknikoa. Modu horretan, hoien eskumen, eremuak eta funtzioak definitzen eta zehazten dira. Doneiako bidea zehazki Nafarroko gobernuko 5 departamenturen esku dago. Garapen ekonomikoa, landa garapena, ingurumena eta toki administrazioa. Kultura, kirola eta gazteria, osasuna eta lehendakaritza funtzio publikoa, barne eta justizia. Beste 5 zuzendaritza nagusi eta 11 zerbitzu daude zuzenean inplikatuta gehi beste hauek guztia. 70 udalerri, jarduera turistikoko 100 enpresa txiki, 250 ostatu saltoki, tartean nabarmentzekoa dira denda lagunak, osasun zerbitzuak, personen garraioa eta ekipajeak, segurtasuna, zaintza fisikoa, zerbitzu erlijiosoak eta bar. Erronka nagusien artean aipatzekoa da foru komunitateko administrazio publikoan barne koordinazio handiagoa lortzea, Nafarroan igarotzen den Santiago bidearekin lotutako alderdi guztietan modu eraginkorrean lan egiteko, alegia, eskumenak, funtzioak eta rolak modu eraginkorrean argitzea, jasotako premiei erantzuteko eta plan integralean lanerako eremu ezberdinak sartzea, eskaintza turistikoarekin zerikusi zuzena dutenetatik hasi eta mantentze eta segurtasunetik igaroz. Turismoko zuzendaritza nagusiak garatutako aurretiko ekintzen artean nabarmentzekoa da Doneiakoren bidearen maila sortzea. Mailak orain arte 2 bilera egin ditu, bata 2018ko ekainan eta bestea 2019ko otsailean. Topaketa horietan tokiko erakundek, elkarte publiko eta pribatuek naiz gobernuko zuzendaritza eta departamentu ezberdinekotz bidearen zaintzan eta sustapenean zuzenean eta zeharka involukratuta daudenak proposamenak egin dituzte Doneiakoren bidean jarduerak planifikatzeko ikuspegi ezberdinak eta interes guztiak kontuan hartuta. Plangintza lan horretan halaber aintzat hartu behar dira Doneiakoren bideko protagonisten eta aktoren iritziak. Hori dela eta inkestak egin zaizkie erromesei eta 200 ostatu beinak gehiagori, baitere irisgarritasunari, seinalei eta informazioari buruzko azterketak egin dira, inpaktu ekonomikoaren gaineko azterketa eta elkarrizketak erakunde publiko ezberdinei. Hoien ondorioak ondorengo aurkeztu dira bidearen maila osatzen duten kideen aurrean. Datorren igandean sortzen jaia ospatuko da Iruñako Biztabeia eta basotxo guneetan. Larunbatean Sakanako herri eskolak ospatuko dute Altsasun.
Bi ekitaldiak D eredua eta euskal publikoa defendatzeko balio dute. Sortzen jaia, heldu den maiatzaren 19an ospatuko da Takonerako lorategien inguruan. 2 gune hartuko ditu, Biztabella eta Basotxo kalea. Festa giroan emango du eguna bertaratzen denak. Jarduera eta plan desberdinak izango dituelarik aukeran. Aurtengo leloa euskaratik guztion eskola sortzen da eta zentzu horretan euskarak bustiko du jaieguna. Egitarauari dagokionez hasierako ekitaldia 11:00 gutxitan izango da Biztabellan eta hortik aurrera programazio zabala izango da egun osoan zehar. Txikienentzako Kiki, Koko eta Moko pailazoen aurre ikuskizuna izango da eta hodei magoak emozioa, barrea, sorpresa eta bestelako sensazioak ere sorraraziko dizkio eszenatoki nagusira gerturatzen den ororin. Musikak tarte zabala izango du jaiegunean. Tafallako Galtzagorriak taldeak bere basoko eskainiko du eguerdi partean. Arratsaldean aldiz, Akia Kulek dantzan jarriko gaitu Euskal Herriko zein munduko hainbat dantza doinu geurera ekarriz. Sustrain Revueled Rocksek eta Harley Rigge erritmoetan murgilduko gaitu kanta ezagunen bersio euskaratuekin eta azkenik Trikidantz Erromeri taldeak amaiera emango dio jaiari bere doinu alai eta dantzagarriekin. Bestalde egunean zehar aurren gozamenerako puzgarriak ere izango dira. Horrez gain gurasoek prestatutako tailerrak izango dira bertan. Txapa tailerra, agenda bat sortzekoa, haize errota bat egitekoa eta orientazio froga bestea beste. Gustuko dutenentzat txalaparta jotzen ikasteko aukera ere egongo da. Eta gainera, Saharako kabiak ere gurekin izango da egun eder hau gozatzen. Jarduera guztiak doan izango dira. Jaigunera gerturatzeko garraio publiko erabiltzeko gomendioa egiten zaie herritarrei eta txirrindulaz gerturatuko direnentzat parkina jarriko dute. Bestetik larunbatean eta taup zatoz lelopean Sakanako herri eskolek sortzen eguna ospatuko da. Ekitaldia Foruen plaza izanen dira 11:00 aurrera. Tailerrak, jolasak eta erraldoi eta buru handiak ibiliko dira umeen gozamenerako. Ondoren inauterien konparsen ikuskizuna eta herri bazkaria izanen dira. Arratsalde partean musikaren txanda izanen da herriko hainbat musika eta dantza talden eskutik. Txikiendako pailazoak eta herri kirola izanen dira. Eguna kalejira eta zezen suzko batekin amaituko da. Goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, zeruan laino gutxikin egongo da, erdi mailako lainoen eta goi lainoen tartekin arratsaldean. Gau partean lainoak ugaritu egingo dira eta zerua oso lainotsu geratuko da. Zaparrada txiki ertaina bota ditzak eta zenbait tokitan trumoitsuak ere izan daitezke. Eki osagaiko haizea ahul bizia ibiliko da hego ekialdekoa nagusituz. Arratsaldean haizeak ipar ekialdera egingo du eta gauean ipar mendebaldera orduan indartu egingo da. Temperaturan aldaketarik ez. Ostiralean zerua oso lainotsu egongo da. Zaparrada txiki ertaina botako ditu zenbait tokitan trumoitsuak. Goizaldean eta goizean goiz zaparradak handiak izan daitezke. Zaparradak maizago botako ditu eta ugariagoak izango dira egunaren lehen partean. Ipar mendebaldeko haizea ahul bizia ibiliko da bolada gogorrekin eta oso gogor batzukin ekaizkuneetan. Arratsaldean haizeak indarra galduko du, temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Temperatura maximak asko jaitsiko dira. Ibai Ertzean jaialdia Sanduzelaira itzuliko da, ostiral eta larunbatean musika, lantegiak, esku arte artistikoak eta kultur jarduerak eskaintzera. Arga ibaiko zubi baten inguruan. Gobernuak foru lege dekretuaren bidez onartu ditu sindikatuekin adostutako administrazioko langilei buruzko neurriak. Nafarroko gobernuak langile taldea aldatu du 37 plaza berri sortuz eta 20 amortizatuz. Gobernuak Nafarroko Doneiakue bidearen lanerako plan integrala egitea sustatu du. Helburua da 2021eko Doneiakueren urteari begira baliabideak optimizatzea.
Datorren igandean sortzen jaia ospatuko da Iruñeko Bista Bella eta Basotxo gunetan, eta larunbatean Sakanako herri eskolek euren festa ospatuko dute Altsasun.